Kaixo, ariketa honetan dauzkagu bi kotxe. Bata ateratzen da momentu batean 80 km orduko abiaduraz puntu baterantz, eta ordu erdi pasata ateratzen da beste kotxe bat abiadura handiagoz 100 km orduko abiaduraz norabide eta norantza berberean. Orduan galdetzen digute, ze puntutan elkartuko diren eta zenbat denbora behar den horretarako. Horrela irudikatzen ditugu bi kotxeak, bi gehikari, eta elkartzen baldin badira esan nahi du momentu berean, puntu berean daudela. Hasierako denbora A kotxearentzat direla 10 eta 40, hartuko dugu puntu horretan jartzen dugula martxan gure kronometroa. Hau da gure T0. Eta ordu erdia pasatu denean, hasten da bigarren kotxea. Berez, bigarren kotxearentzat T0 izango da 0,5 ordu. Fijatzen baldin bazarete ariketa honetan, ez ditut abiadura hauek nazioarteko sistemara pasatzen, zergatik hitz egiten digute ordutaz eta kilometrotaz. Orduan, errespetatuko ditugu abiadura hauek modu honetan. Bi kotxeen egidura mota, egidura zuzen uniformea denez, ekuazio hau izango da beraien ekuazioa. Hemen jartzen dugu delta T, zeren hau izango da T ken T0. Beraz, A kotxeari dagokiona, XA izango da. Bere, X0, 0, zeren hartzen dugu 0 puntua, kilometroak hasten gara kontatzen puntu honetan. Beraz, X0 izango da 0. Baina, abiadura izango da 80, bider T ken 0. B, igikariarena berriz izango dira 100 km ordu, bider T ken 0,5. Orduan, elkartzen baldin badira esan dudan bezala, momentu berean leku berean egon behar dute. Eta horrek esan nahi du XA eta XB berdinak izango direla. Berdinketa egiten dugu eta daukagu ekuazio bakarra, ez ezagun bakarra, eta hemendik T bakantzen dugu eta ateratzen da 2,5 ordu. Hau da, lehenengoa atera denetik 2,5 ordu pasata elkartzen dira. Beraz, bigarrena atera denetik 2 ordu pasata. Ados, kronometroan hau irakurriko genuke. Baina jakin behar dugu nola interpretatu. Orduan denbora daukagunean, jakiteko nun dauden ordezkatzen dugu hauetako batean. Eta bietan edo bietan nahi baduzue konprobatzeko. Orduan, egingo genuke XA berdin XB posizio berdina delako, berdin adibidez 80 km ordu, bider 2,5 ordu, eta emaitza da 200 kilometrotan. 200 kilometroan elkartuko ziren. Bigarren atalean galdetzen digute B kotxea ze abiaduraz joan beharko luke elkartzeko ez 200 kilometroan, baizik eta 180 kilometroan. Orduan, ordezkatuko dugu, B atalean galdetzen digute B igikaria ze abiaduraz joan beharko luke bi kotxe horiek elkartzeko ez 200 kilometroan, baizik eta 180 kilometroan. A kotxearen baldintzak ez dira aldatzen. Orduan, egin beharko genukena litzateke ikusteko zenbat denbora behar duen ak puntu horretara iristeko eta gero kalkulatu beren ekuazioan ze abiadura suposatzen duen. Beraz, A kotxea daukagu 180 kilometroan dagoenean, bere ekuazioan ordezkatzen dugu abiadura da 80 biderte, orduan hemendik T askatzen dugu eta ikusten dugu behar direla 2,25 ordu. Orain, B kotxearen ekuazioan ordezkatuko dugu, baina hemen abiadura hau ez dugu ezagutzen. 180 posizioa, bere abiadura kasu honetan ez ezaguna dela, bider denbora, hemendik atera deguna, ken hasierakoa T0, bere T0 ez da aldatzen. Hemendik VB askatzen baldin baduzue, ateratzen da 102,8 kilometro orduko abiaduraz joan beharko duela. Logikoki, abiadura izan behar du pixkat handixeagoa, zeren lehenago elkartu behar baldin badira, orduan emaitza ere
logikoa da. Gogoratu ariketa bat egiten duzuenean, beti konprobatu emaitzak logikoak direla. Edozein zalantza baldin badukazue, mesedez iruzkinetan utzi. Eta beste bat arte.